Mil esker lehendakari jauna, eta Baionako hau zapesari. Eguerdion guzier, biziki konten niz gaur, zuen artean izaitia. Euskaraldiaren bigarren edizio unen kari, Euskararen erakunde publikoaren lehendakari berri gisa, eta Euskal Hirigune Elkargoan hizkuntza politiken ardura duen lehendakari orde gisa. Euskaraldia handi nahiko proiektu bat da eta proiektu berritzailea. Herritarrek ere maiten dutena, instituzio publikoekin partaidezan, hemen Euskal Elkargoa, EEP, Eusko Jaurlaritzan, Nafarroko gobernua. Elgarrekin lan egiteko gaitasun horri esker dugu Euskara salbatuko eta bizi berrituko. Baitakigu, hizkuntza bat bizi dela dakitenak erabiltzen bali maute. Iparaldean gaur, 50.000 Euskal hiztun gira. Gutxi gura bera, 6 biztanletarik batek mintzude Euskara. Ez da gutxi, beran hobe egiten alginuke. Alta, gure hurbileko harremanetan, harreman saretik kanpo, Euskaraz mintzatzea dudatzen dugu, guke, Euskara menperatzen dugunok. Euskaldunek Euskara gutxi erabiltzen dute administrazioarekin mintzatzen direlarik. Ez baitakite nor den eskualduna parean. Lan bat ereman behar dugu, gure hizkuntza ohiturak aldatzeko eta Euskaraldia horren lortzeko, horren ardiesteko egina da. Bizpairu hitz hortaz, Euskal Hirigune Elkargoak aktiboki parte hartzen du Euskaraldia proiektuan. Lehenik, partaidetza hitzarmen bat izenpetu baitugu, Euskal Konfederazioa eta Euskararen erakunde publikoarekin gertakaria iparaldean antolatzeko. Eta hunenkari, gertakaria dirustatzen dugu, bakotsak 100.000 euro emanez. Bigarren puntu bat, Euskal Hirigune Elkargoak izena eman du desafioan. Hola, 2008ko edizio hunendako, 30 bat harigune proposatzen ahalko ditugu. Gure zerbitzuetan antolatu ditugun gune hauetan, herritarrek jakinen dute Euskara erabiltzeko posibilitatea bautela. Horren laguntzeko, Elkargoko langile eta hautetsiendako 10 bat sentiberatze eta formakuntza tailer antolatu ditugu. Desafio gainditzeko, gakoak ukan iditzaten. Bururatzeko, lurraldeko 158 herriko etxiak eta gure partaideak desafioan parte hartzera bultzatzen ditugu. Gutun bat igorria izan zaie, unekin hariguneak antolatzeko informazioa eta neurri sorta bat. Hemen azpimarratu nahi nuke, Elkargoko turismo bulegoaren engaiamendua 10 bat harigune antolatu baititu lurralde osoan bere harrera bulegoetan. Bai, beste bizpairu minuta galeiten dauzkitzuet, beste kasketarekin, Euskararen erakunde publikoko kasketarekin. Hau, berrizko katzeko, interes publikoko elkargo bat da. Bere baitan bilduak baitira, estatua, eskualdea, departamendua, eta gure Euskal Elkargoa. Bere egitekoa du, hizkuntza politika baten definitzia eta obratzea iparaldean. Helburua, idekitzen ditut makoak hau baita izenburu nausia, hiztun osoak helburu, haur eta gazteak lehentasun. EEP sortu denetik orain dela 15 urte eskuararen erakaskuntzak garatu da. 14 urtez, elebidunen proportzioa, 24tik 39 goiti joan da. Ama eskolan berriz, proportzio hori 30tik 55 emendatu da. Kalitatearen alogian, Euskara indartua garatzeko xedea dugu, ere ama eskoletan eta joan den hastean lan horren segitzeko esperantza berritu dugu, ez adostasun egoera batetik atera girelako, eta aurten, orduan, jakin duzen bezala, hiriburuko baztekieta eskola publikoan, azkenean murgiltze sistema irekitzen ahalko dugulako, bakantzetaik landa, azaroa astapenean. Hatik, hemen denek badakigu ezin bertzekoa izanike eskuara erakastea ez dela aski. Eta transmisio politiketin betan bertze ekintza batzu ere obratu behar direla. Preseski horrengatik, gure hizkuntza politikako erronka nausiek eta gure proiektu estrategikoak Euskararen erabilpena handitzea begiztatzen dute. Euskararen tokia segurtatzeko eta handitzeko, edabidetan, agosagailuetan, oroak, bizi sozialean. Gisa hortan, erakatsia eta ikasia den mintzaira
eguneroko bizian erabilia, ikusia eta entzuna izan dadin nahi dugu. Euskara erabili nahi duenak parada hori izan dezan bere biziko arlo guzietan. EPEK beraz, bere ekintzak bi sail horietan obratzen ditu, transmisioaren garatzean eta erabilpena sustatzean. Horrengatik, Euskaraldiak arrunt bat egiten du gure helburuekin. Eta Euskaraldia bezalako proiektu berritzaile baten beharra bada, orain arte egiten dugunaren osagarri. Hori argiki ikusten da, azken inkesta soziolinguistikoaren emaitzak begiratuz. Oartzen baikira, 2006an lehen aldikotz, eskualdunen kopurua ez dela gehiago txipitzen ari. Eta hori gertatzen dela, gazten artean gero eta eskualdun gehiago baita. Hori berri ona da, eta lotua da Euskarazko irakaskuntzaren garapenari. Hatik, inkesta hortan berian, oartzen gira ere, memento berian, Euskararen erabilpena biziki apala dela, eta bereziki gazten artean. Horrengatik, orain arte egiten den lanaz gain, Euskararen erabilpena indartzeko ekimen berritzaileak behar ditugu. Eta Euskaraldia arrunt hortan kokatzen da. Bizigunetan, tokian toki sortuko baititugu, Euskara erabiltzearen aldeko dinamikak, herritarrak aktibatuz, izan Euskaldun berri, Euskaldun zahar, eskolan, etxean, edo gau eskolan ikasitakoak. Euskaraldia osagarria da orduan ere maiten ditugun politikekin. Baina orain arte eskarzena zen herritarren aktibatzea, eta Euskaraldiak hori du eginen, herritarrak aktibatuko ditu, ahaldunduko ditu, Euskara erabiltzeko beldurak eta trabak kenduz, edo bederen txipituz. Bukatzen dut, azpimarratu nahi nuke, lankidetzaren garrantzia. Euskaraldia lankidetzaren fruitua baita. Mota initzeko lankidetzak, instituzioen artekoak, mugaz gaindikoak, euskalgintzaren eta instituzio artekoa eta herritarekila artekoa. Uste dut, lankidetza horrek bideak irekitzen dituela gure etorkizuneko erronkei erantzuteko. Mil esker.